Baziren behin, elkarrekin bizi ziren bi lagun. Hartza zen bata, eta tigrea bestea. Oso pozik bizi ziren biak elkarrekin. Elkar zaintzen zuten, eta maitasunez betetzen zituzten eguna. Egun batean baina, tigrea gaixotu egin zen. Eta hartzak, zopa goxo-goxoa prestatu ziren orduan tigreari. Tigreak guzti-guztia jan zuen. Eta bukatu zuenean, hartzak galdetu zion. Ondo zaude, ez oraindik ez bezin dago. Eta sendariaren ana abiatu zen orduan, bi lagunak. Basoko bidean oinez zihoazela, beraien lagun tximuekin egin zuten topa. Eta besarkada handiak eman zizkioten orduan tigreari. Ondoren, galdetu zioten. Eta sendariaren gana joan zen orduan, bost lagunak. Baina bidean zituazela, beraien lagun untxiak azaldu. Eta musuko xo-xo eman zizkioten orduan tigreari. Bukatzean, galdetu zioten. Eta sendariaren gana joan zen orduan, lagun guztiak. Baina bidean, beraien lagun txoriak topatu dituzten. Eta oraingoan, hainbeste besarkada, musu, kanta eta maitasun kenduekin, tigrea asko hobeto sentitzen
hasia zen. Oso pozik zeuden guztiak, tigrea sendatu zutelarik. Baina zalantza txiki bat sortu zitzaion lagunei. Hartzak galdetu zuen. Eta nire gaizutzen naizenean sendatuko bat zure maitasuna ekin. Bai, noski! Tximuek ere zalantza berdin eduki zuten. Eta gugaitzen erean sendatuko algaitu Bai, noski! Untxiek ere berdina galdetu nahi izan zuten lagunei. Eta gugaitzen erean sendatu Eta txoiek ere gauza bera ziurtatu nahi izan zuten. Eta gugaitzen erean sendatuko algaitu. Bai, noski! Oso pozik zuen lagun guztiak, elkar zaindu eta mantenduko zutelako. Gaixotu edo tristetzen zirenean, maitatu eta zaindu egingo zuten elkar, hartzak, tigreak, tximuak, untxiak eta txori lagunen guztiak.